Ikasleok indarra izateko autua egina dugu, baina bidea ez dugu gaur hasi. Badira hilabete batzuk Euskal Herriarentzat hezkuntza sistema propioa eskuratzeko borroka abiatu genuenetik, eta ez da kasualitatea izan. Ez gara utxetik abiatzen, baina bai utxune batetik. Ikasleren moan, aldarri abertzale ezkertiar eta feminista baten faltan hasi ginen antolatzen. Ikastetxez ikastetxe, asambleaz asambleaz saretu eta indartu gara. Ikasle izanik, jasotzen ditugun zapalkuntza gainditzeko helburuzekin genion bideari. Azararen 28ko ikasle greba ere norabide horretan antolatu genuen, eta aurrera eraman ere. Zorionak, azken hilabeteetan, gure hezkuntza ereduaren aldarrikapen 11 modutan borrokatu dugun ikasleok. Egindako lan guztia txalotzekoa bada ere, aurrera egitea dagokigu. Ikasle borroka goraipatu eta zapalkuntzak lurperatzeko indarra izango gara. Hasi besterik ez gara egin eta.